Krisma eta idazlan lehiaketako sari banaketak bildu gaitu gaur hemen, Urretxuko liburutegian. Hainbeste jende liburutegian egotea ez da tamalez normalena, horrelako egunetan horrela ikustea pozgarria da. Orduan, gabonetako 29. Krisma lehiaketa horrekin hasiko lehenengo eta gero idazlan lehiaketarekin jarraituko dugu. Orduan, besterik gabe, sari asko dauden ez emateko, ekingo diogu banaketari denbora gehiago aldu gabe. Urretxu Zumarragan hala dio aktak. 2017ko abenduaren 15ean, honako epaimahaia elkarturik, Marisa Maestro, Urretxuko arte plastikoetako tailerreko kidea, Laura Zendoia, Zumarrako arte ederretako eskolako irakaslea, eta Dorleta Uarte Buru, Zumarrako arte ederretako eskolako irakaslea, eta lehiaketan parte hartu duten 523 lanak ikusi eta aztertu ondoren, sari hauek banatzea erabakitzen du. Orduan hemen, 3 maila egon dira, A maila, B maila eta D maila. A mailan, lehenengo hezkuntzako, lehenengo eta bigarren mailetako aurrek hartu duzue parte, B mailan lehen hezkuntzako 3. eta 4. mailetako ikasleek, eta D mailan lehen hezkuntzako 5. eta 6. mailetako aurrek. Orduan hasiko era, lehen hezkuntzako, lehenengo eta bigarren mailako sariekin. A mailan, 196 krisma aurkeztu dira. Krisma sarituak, hor daude panel batean liburutegiko sarreran, gero egongo dira kulturretxean baita uste ikusgai, hor dazue pixkat ikusteko saridunen krismak. 3. saria, Eider Calvo Quebedok irabazi du. Eider Calvo Quevedo, dorri mesedez, hemen baldin badago gai dago. Orduan, diploma, eta, erregalatxo bat ere zuretzako. Olentzero etorri horretik, erregalo batxera ez dago ezki, Eiderren krisma, handago panelean besteekin batera, gero goratu, ikustea pixkatea dartzea egin duten, Bigarren saria maila honetan, Maili Salaberria Izagirrek irabazi du. Lehen hezkuntzako, lehenengo eta bigarren mailetako, atal hortan edo, bigarren krismarik onena, epailearen erabakiz, Maili Salaberria Izagirrerentzat. Eta lehenengo saria maila honetan, Sara Jauregi Olaizorrak irabazi du. Sara Jauregi, Olaizola, aurten beraz irabazle, Krisma lehiaketako A mailan. B mailan lehen hezkuntzako 3. eta 4. mailetako aurrek, kasu honetan 180 krisma aurkeztu dira, eta 3. saria Maialen Arratibel Urkiolak irabazi du. Hortxe Maialen, 2. saria Laia Gomez Gantxegik. Berezako baita diploma eta opari berezi bat. Eta lehenengo saria Robert Valenciaga Peñak irabazi du. Hortxe beraz, Krisma lehiaketako B mailako, 3. eta 4. mailetako aurren esai hortako, 3 lan sarituak. Robert Valenciaga Peña, Laia Gomez Gantxegi eta Maialen Arratibel Urkiola. Hortengo, 3 lanik onenak egin dituztenak. Eta azkenik Krisma lehiaketarekin bukatzeko, D maila edo maila nagusia, lehen hezkuntzako 5. eta 6. mailetako aurrek hartu dute parte hemen. Kasu honetan 157 krisma aurkeztu dira, eta hemen epaimahaiak 3 sari emateaz gain, aipamen berezi bat ematea erabaki du. Aipamen berezia Naia Urbizu Altzelaik irabazi du, baina berak aukerazkoan nago ezin zen du etorri edo, ezak gaixo dagoen edo, orduan ez dakit bidalin ordezkarelik saria jasotzea, bestela, bidaliko diogu. Etorri da Naia Urbizu Altzelaien partez ordezkaririk ez. Orduan, helaraziko diogu, bai, diploma hor dauka. 3. saria, hori aipamen berezia zen, 3. saria, Ekain Anustiza Askasibarrek irabazi du. Eta Ekainentzat, diploma eta opari berezi bat. 2. saria maila honetan, Amaiur Jauregi Olaizolak irabazi du. Bigarren saria, beraz, Amaiur Jauregi Olaizolaren zat, eta lehenengo saria, Odei Salaberria Izagirreren zat.
Prisma lehiaketan, lehen hezkuntzako 5. eta 6. mailetako aurrek parte hartu duten atal horretan, hiru saridunak, Odei Salaberria Izagirre, Amaiur Jauregi Olaizola, eta Ekaina Nuzitza Askasi, Barnaio Horbizu Atzelaik, aipamena irabazi du. Eta segidan, banatuko ditugu Gabonetako 29. idazlan lehiaketako sariak. Kasu honetan, epaimaiak esan du, partaidetza izan dela oso zabala, eta hori horrela kontuan hartuz, erabaki du sari nagusiez gain, banatzea aipamen berezi batzuk. Orduan, lehenengo 2. eta 3. sari ez gain, maila bakoitzean, aipamen bereziak egon dira. Eta, baita ere, esan digu epaimaiak nahi ditura bereziki zoriondu, partaidetzaile guztiak, lanen maila oso ona izan dalako, eta ikusten dalako, eskoletan eta lantzen dela idazteko alor hori, eta hori ikusi da hemengo lehiaketa honetan islabatuta. Beraz, hemen 2 maila egon dira, A mailan, lehen hezkuntzako 3. eta 4. mailetako horrek hartu duzu parte, guztira 173 lan aurkeztu dira, eta kasu honetan, Prisma lehiaketan gaia librea baldin bazan, Gabonekin zerikusia izatea izan da normalena, baina berez gaia librea zan, hemen gai bat zegoen, eta gaia zan, Gabon haietan oparirik onena jaso nuen. Gabon haietan oparirik onena jaso nuen, orduan. Aipamen bereziak, banatuko ditugu lehenengo, eta gero sari nagusiak. Aipamen berezietako bat, Maialen Sasieta Zalduak irabazi du adibidez. Ia segidan, beste aipamen berezi bat, Aitor Tapia Sukiak irabazi du adibidez. Jara Etxaniz Rehetxoren lana. Eipamena baita ere, Malen Murua Hernandezen zat. Sari una pozik diplomarekin. Oinatz Aramendi Plazaolak ere, aipamena. Segidan, Oier Arregi Alkorta imango dugu bere aipamen berezia. Aipamena baita ere, Maren Elgarresta Etxanizen zat. Beste aipamen bat, Jakue Maroto Mendizabalen zat. Esan digute ez dela etorri, baina bidaldi ordezkaria, Jakue, bai. Goraman diploma nahi ari gero, Bea zegoen hementxe bestela, bai. Behi gozea da. Ondorengo diploma, Ander Arrigain Bernardoren zat. Honek uste ez du latortzerik izan? Bale. Ondo. Atxegoran aginda bintzat ekarri duzte, ondo. Segidan, Araiz Lizarrazu Horiaren zat beste aipamen bat. Aipamena baita ere, Markel Zabal eta Artola Zabalek. Naroa Etxaniz Perezek ere aipamena. Eta azkeniko aipamen berezia A mailan ebataldean, Maren Arbaiza Plazaolak irabazi du. Eta tira, orain 3 sari nagusiak maila honetakoak. Gogoratu, idazteko gaia zela, Gabon haietan oparirik onena jaso nuen. 3. saria, 173 lanen artean, Ane Arratibel Arrizabalagak irabazi du. Gabitzen geha, justu baina. 2. saria, Leire Ferrero Muñozek irabazi du maila honetan.
Eta gabon haietan oparirik onena jaso nuen gaiari erantzunez idatzitako ipuinagatik, irabazlea, aurtengoan, Maialen Arratibel Urkiola izan da. Beraz, turismak egiten ezezik, idazten ere, badauka trebetasuna, Maialen Arratibel Urkiolak. Hortxe ba, A mailako idazlan sariketako saritu guztiak, eta segidan B taldea. B taldea B maila, lehen hezkuntzako 5. eta 6. mailetako horrek hartu dute parte, guztira 160 lan aurkeztu dira, eta hauek ere gai bazen baten. Eta gai esan ondorengoa, akatsetatik ikasi eta nire jarrera aldatuko dut urte berrian. Horren gainean, egin bazan ipuina idatzi, lehiaketa honetarako. Orduan hemen, 3 sari nagusi ez gain baita ere, aipamen bereziak banatu dira. Aipamen bat adibidez, Mikel Sánchez Garziak irabazi du. Iraide Delgado Zarandona. Nagoa, etorrea. Hortxe bat, zuretzako diploma. Goizane Amenabar Moiak ere, aipamen berezia maila hontan, idazlan lehiaketan. Aipamenek ez dagoate oparirik, baina diploma etxegara ematea ere pozgarria da, gero horre gelan jartzeko, gelan edo sukaldean edo nahez duen lekuan. Julen Blanco Mozok, baita ere aipamen berezia. Gaur ez dira etorri zinegoziak muxuk emateko asko bin, diploma eman eta ez dira etortzen. Ez dira etortzen. Saioa Telleria Erostegi baita ere diploma. Aipamen berezia baita ere Kevin González Castañorentzat. Epa. Ez du esango zer egin dizun, Maialen. Uxue de Sosa Garrestak ere, aipamen berezia. Irene Clemente Lópezek ere, idazlan politia idatzita, aipamen berezia, merezitakoa. Naia Rodríguez Garziak ere, aipamen berezia. Ayala Hurtado Alustizak ere, aipamena. Eta azkeneko aipamen berezia, Unai Madina Lizarraldek irabazi du maila honetan.